Berriz, zure aita jaun eta nire ongile Don Antonio Maria Munibekoak bularretik bezala dakar nekazarien maitasuna. Zezarri entzun oiden Markinan eta bere inguruetan konde Peñafloridakoak baserritarrai egiten dioen agur ederra. Bestetik, ez da bizi bere borondatez eta aukera osoz baserritar eginda bezala, bai, herri handietako ospe, izkanbila eta kateatasunak baino nahiago du Munibeko jauregi baserrituan lauki egunak igarotzea, handi uzainak alde batera largarik, nire salduntxua, jostatzen da zurekin eta zure arreba eta bere alaba biekin, jolasez bezala, agirika, mukertasun eta zigorgabe erakasten dizutela irakurtzen da izkribitzen. Ze ikusteko ederra azitegi eta ikuslegu eginda Munibeko etxea, eta zure arrebatxo Maria Pilar eta Maria Carmengo amandrearen aldamenean berai ditzazken eskubeharretan. Berriz nolakoa zure poza ekustean txaltxoak jostatzen zelaian, izutu eta gogaitik egin gabe entzuten dituzunean idi eta behien horroak. Bildotzak dabiltzanean partzanlekuan nolako farra gozoak. Zoazenean gaztainadietara eta arkitzen perretxikuak nolako posarekin ez zoaz aita jaunari esatera. Topatu ditut urdin eder bat eta urritz bi bareak jangabeak. Hau bai dala bizitza kategabe eta herri handietako lotutasun edo labankeriarik ez duena. Orain ba, zuzera guztiz ipuizalea. Haua zabalik entzuten egoten zara aspertu gabe aita jaunak kontatzen dizkitzunean. Lehiatzen zara zeu ere buruz ikasten eta bestei gero kontatzen. Berriz, euskera egiten duzu, dela Giputzen, dela Bizkaitarren giza. Guzira zaude egina. Beraz, alde guztietatik zor nizun zuri liburu honen eskaintza edo presente laburrau. Aurkituko dezu kantagaitzat katu eizarien ipuin sortzikoan berari zipinia. Badezu nork sortziko berri bat soinuan atera eta irutzen bazera zure arreba gaztetxo aitatu ditudanekin zein ederki irtengo duen katuen sortzikoak aita jaunak biolinarekin laguntzen dizutela. Arzazu ba nire borondate onaren agermena, eta gelditzen da zure agindura, zure eskutxoai muin egin naiz. Bizet Antonia, Mogel eta Elgezabal.